urte osoa, hauteskunde aurreko zikloa izango dela badakigu. Euskal Herria Bildu osatzen dugun ezkerreko soberanista eta independentistok proiektua ezagutzera emateko eta bultzatzeko aukera bezala planteatuko dugu ziklo hau. Hauteskundeak prestatzeko hilabete guzti hauek gizartearen gana hurbiltzeko aprobetxatu dugu. Aurretik azaldu genuen bezala, hauteskunde programa parte hartze prozesu baten bidez egiten ari gara. Zerrendak osatzeko prozesua ere horrela egiten ari gara. Nafarroako gobernu, aldundi eta hiriburuetako zerrendak egiten osatzen hasi dugu prozesua. Gero, herrietakoak etorriko dira. Nafarroako gobernu, aldundi eta ego Euskal Herriko lau hiriburuetako zerrendaburuak hilabete honetan aurkeztuko ditu Euskal Herria Bilduk. Larunbat honetan, hasiko gara Gasteiz, Araba eta Gipuzkoako zerrendaburuekin. Eta urrian zehar, Bilbo, Iruña, Donostia, Bizkaia eta Nafarrokoak ere aurkeztuko ditugu. Euskal Herria Bilduko oinarri soziala, ezkerrekoa eta soberanista den proiektu honekin bat, egiten dutenek proposamenak egiteko aukerak izango dute. Eta izan dute. Proposamen horietan oinarrituta egingo dira zerrendak. Datozen egunetan izenak ezagutuko dira. Badakigu, kazetarientzako horiek ere garrantzitsuak direla. Baina prozesuaren garrantzia azpimarratu nahi dugu. Programa egin eta zerrendak osatzeko prozesuek lagun askorekin hitz egiteko aukera eman digute. Gure oinarri sozialen behar eta nahien berri zuzena izateko aukera izan dugu. Ekarpenak jaso eta gero, Euskal Herria Bilduren markoetan erabakiko da zeintzuk diren aurrean ditugun erronkei aurre egiteko pertsonarik egokienak. Eta badakigu, aurrean ditugun erronkak itzelak direla. Egoera zailean bizi dira gure inguruko asko. Egoera ekonomikoa eta ongizate estatuaren murrizketei aurre egiteko pertsona egokiak eta programa zehatzak behar ditugu. Horregatik, prozesu honetan, hainbat lagunek legegintzaldi honetan, instituzioetan, EH Bilduk egindako lanaren balorazioa eta proposamenak jasotzea oso beharrezkoa da. Izan ere, ez dugu nahi ikastarte osoa hauteskundeen prestaketa hutsa izatea. Gehiegitan gertatzen da hauteskundeetako emaitzen beldurrez egunerako politikagintzan etenaldia gertatzea. Horregatik, etorkizunari ateak irekitzeko aukera sakontzeko baliatuko dugu hauteskunde prozesua. Euskal Herria Bilduk arduraz ekin dio prozesua prestatzeari abian dagoen eraldaketari erantzuna emateko urratza delako. Hori argi daukagu, Euskal Herria Bildu eraldaketarako beharrezko protagonista da. Euskal Herriko gizarteak ez baitu eraldaketa posible egingo duen beste proiekturik izango.